Euskadin, jasangarria, kalitatekoa eta pertsona guztientzat eskuragarria den garraioaren alde egiten dugu. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Arratsaldeon, 40 urte bete dira Euskal Herria NATOn sartu zenetik. Leopoldo Calvo Soteloren gobernuak hartu zuen Espainia NATOn sartzeko erabakia. Parte hartzea 75%koa izan zen. Itunean jarraitzaren alde bozkatu zuten 436.000 lagunek eta irtearen alde 831.000. Esaten dugu NATO indartu, baina esaten ari garena Estatu Batuak indartu. Osea, irutezat eufemismo ez. Azkenean NATO da Estatu Batuakek hegemon bezala kontrolatzen duen munduko erregioaren zera, ez? Tresna bat besterik ez. Hegemonia kulturala mendeetan irabazi edo galtzen dela, eta uste dut gaudela oraindik hegemonia kultural horren errenta faltsuetaz bizitzen, uste dugulako mundua gure klabetan bizi behar dela, eta gu garela bizitza estilo perfektuena daukana, eta horrek uste dut ez digula uzten ikusten bai hegemonia militarra, politiko eta ekonomikoan ditugun galera guztiak. Eta lehen esan dudan bezala, geroz eta gehiago hitz egin natoz, geroz eta gutxiago hitz egiten dugu Europar Batasunak eta Europak izan behar dituen erronka guztieraz. Frantziako kazetari bat hil dute Luhansken eraso militar batean. Ukrainako armadaren arabera, Errusiaren eraso batean hil dute Frédéric Leclerc kastaria. Ebakasirako ibilgailuak 10 pertsonaren bila joan dira, eta etzaiak eraso egin die. Metraila arrastoak blindatua zulatu dute eta lepoan zauritu da kazetari frantziarra. Bestetik, sindikatuek salatu dute Siemens Gamesaren akzio guztiak bereganatzeko Siemens Energik egin duen eskaintza publikoaz inork ez diela ofizialki ezer jakinarazi. Eta hedabideen bidez ari direla informazioa biltzen. Puy Remirez, Elako Industria Federazioko ordezkaria. Lotsagarria iruditzen zaigu eta tamalgarria ez, kasu honetan plantillak komunikabideen bitartez horrelako berriak ez, edo horrelako berrien inguruan jakitea. Hortik aurrera egia da hitzordua daukagula, ekainaren 15ean bilduko gara, baina logikoki, aste hauetan, batez ere pasaren asteburuan, informazioa komunikabideetan egon zen, eta horrek ezegonkortasun handia suertatu du plantillarengan logikoa denez. Eta salatu genuena mantentzen dugu, mespretxu oso adierazten dute plantillarekiko eta bere ordezkariekiko ez, horrelako jarrera mantenduz eta horrela kudeatzen, informazio horrela kudeatzen. Itzuli da ibilaldia, Bilbon ospatu dute Bart Bizkaiko ikastolen aldeko 54. jaia, Abuzu ikastolak antolatuta. Eguraldia lagun festa giroa izan da nagusi eta milaka lagun elkartu dira. Ibilaldiaren bigarren gunean gaude eta ikusten duzuen bezala jendetza bildu da hemen. Hori bai, gerizpean ikusten ditugu batez ere herritarrak. Hemen zaudete ibilaldian, gogoekin. Etorri gara aspaldiko partez, joia gogoekin gengo zaila hona etortzeko disfrutatzera eta hartzera eta umeak eta ezagutzera barriro martxa honetan jartzera eta ondo, gustora, ganea guraldia, paregabea, kriston oparia. Orain jokatu dozu tombolara, sortea eduki duzu? Zenbakiak tokatu zaizkiz, baina oso ondo. Zer egingo duzu gaur?
Ikusiko dugu Kainakairen eta Gozeneko kontzertua, eta gero oraindik ez dakigu, baina igual jarraituko dugu hemendik begiratzen zer dago. Eta onaino etorri zara ibiltzen? Bai. Basauritik Bilboraino? Bai. Egualde ja primerago. 4 kilometro iteko eta 10 be bai. 4 kilometroak egin dituzu? Igual egin dute. Launak nahi badabe bai. 3. gunean gaude, Arri gunean, eta hemen ere jendetza dago, jendetza bildu da. Goizean zehar gainera herri kirolak egon dira, umeentzako jolazak, eta jendea prest dago euskarari ekiteko. Gainera abusu ikastolako ume batzuekin egon gara, eta haiek bai dakitela. Bueno, kaixo mutilak, non ikasten duzu zuek? Abusun! Eta norke ontolatu du aurten ibialdia? Abusun! Eta zein da aleloa, badakizue? Bai. Erro Arriar! Eta bestia? Arriar, abustik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara, ibilaldia, zerritu errogara, mingainetan daukagu gu eroa. Eta gainera bestetik, abusuk, beste urte batzuetan bai antolatu du ibilaldia, Eski. Noski, zein urteetan, lehen esan didazuela. 1994an, 2001an eta aurten. Zuek gainera egin duzuen lan hau guztia egiteko? Zuek edo zuen? Apaingarri asko eta kartelak, ikusi baditu zuek kartelak gu egin genituen. Ez egoteko zikin, jende erosteko arropa, bai bilaldia ateratzeko ondo. Horregaitik egiten da bilaldia. Kaixo irati aztondoa, aizkolaria, ez da? Bai. Bueno, parte hartuko duzu hemen, herri kirolak daudela, eta hemen ikusten dugu bai, beste emakume batzuk ikaragarria da, ez? Nola, gero eta emakume gehiagok parte hartzen dute herri kiroletan, ez? Bai, azkenengo urteetan emakumeen kopuru asko haside, azkenean plaza asko betetan gabiz, lehen misto egiten ginen zen, oin askotan tokau izin da emakumea bakarrik plazaratutea, eta posgarria da, ez? Hori de azkenean lana ondo egiten gabizen seinale. Lehengonean oso posiparen nintzen. Gusten zaituzte zuek zautela garbiketan, ez da? Ba, hori da, baina jendea oso ondo portatzen ari da, eta ez dago asko zikintzen, eta bai ondo, gainera guraldi ona daukagu, eta posik, momentuz oso posik gaude. 4. gunea, Argunea, urrunen dagoen gunea da, eta hemen batez ere gazteak ikusten ditugu, nerabeak ere, eta heldu batzuk ere ikusi ditugu. Bueno, kaixo, modus operantik jotzen ari da momentu honetan, gogoekin, posik? Bai, gainera Betagarriko kantaria eta talde ezaguna da eta gogoekin, bai. Bai, pandemia eta gero gogo izugarriekin gaude kontzertu ikusiko da hori. Kaixo, giro ederra hemen ibilaldia, 4. gunean gaude, beroa, pastelak ja ezaldu dituzue? Bai, pixka, bai, hemen jende gazte asko dago eta orduan ez dugu askor izaten, Erro Arriar lelopean ospatu dute ibilaldia, eta onintza enbeitiak idatzitako kantuari ahotsa jarri diote Afrika Bibanek, Jogrina Borobak eta Labusuk, 3 euskaldun berriak dira gainera. Kaixo, Afrika Bibanekin gaude, arratsaldeon? Arratsaldeon. Bueno, dagoeneko igozara holtzara, nola joan da kontzertua? Ondo, kriston berua egin dau, baina oso ondo pasadu. Izerdi txanda dana eman dau, betiko lez. Eta zer nolako harrera jaso duzue? Ondo, etxe guan jende askori ze kriston berua etxen eban, baina egon zan jendia oso ondo egon dire. Dantxaten, zer, aurpegizak eta harreria ona izan dugu bai. Eta gainera, ibilaldi honen abestian, abestu dozu, zela izan da hori zuretzat? Ez dakizean azaldu, kriston esperientzia, bestu indoten jentiaz, Labasu, Jogurina eta hoiegaz, eta ondo pasadu, bideoklipa itzen, kanta oso ondo geratu da, eta nahiko pozik nago bai. Gainera digarria da, ez? Nola, abeslari guztiek edo hienek dira euskaldun berriak, ez da? Danak, bai. Uste dut bai etxez, Labasu eta dano bai euskaldun berriak. Ez dakiten noren ideia izan da, baina ona izan da. Bretoieraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute 100 pertsonek alrera diren. Eki Erremondegi Berriako kazetaria. Getruieraren aldeko jedadek lasterketa izan da azken egunetan, eta hemen egian Guened egian bukatu da larun batean, Euskal Egitik ere delegaritza bat etorri da, eta ostiralean egitzikizten beraien kilometroak, bai Eazizta Festivalekoek, bai Oiartzun Karaez komitekoek, eta baita ere AEKako ordezkariek.
behoi bat pertsona etorri ziren Euskal Herritik eta hemen pasatako egunetan Bretoieraren aldeko dinamikari sustengua erakusten entxatu dira, bertako militanteekin batera eginez bidea, kilometroak ere manez eta hemen Gueneden festa politontaz gozatuz. Etorri gara Arredadegen parte hartzera, gure kilometroa egitera Bretoieraren aldez eta gure sustengua adieraztera. Urtez sortu da elkartasun sare bat, gu eta bretoien artean, eta beraz hizkuntzarekiko berborroka eramaten baitugu, normal ez zaigun haiei sustengua erakustea. Importantea baita hemen izaitea, parada ukan dugu, beraz autobusez dingira eta asteburua pasako dugu jedadek sustenkatzen. Eta ikustea ere, zer den kanpotik ikusia, korrika bat bizitzea ere. Tipi-tapa, redadek! Aurrera, ez gelditzeko karrera honekin eta historia honekin oso polita dela, Euskal Herrian badakigu oso ondo zer den hau, eta zuek hasten naizeate eta jarritxola. Pena merezi duela. Larun batean egin zen lasterbidean Euskal Presoekiko elkartasun lasterketa. 8. edizioa izan da urtengoa 2 urteko atzerapenaren ostean eta kanpezuk hartu du lekukoa. Urdina gorritu eginda, Unai Lazo da buruz buruko txapeldun berria, finalean, Joseba Ezkurdia menderatuta. Manomanista de la LEP 2022, 2022, buruz buruko txapelduna Unai Lazo! Egia esan oso zentratuta negoen, hasieratik, tantoz tanto joan naiz, hori, beti pentsaren beste tanto bat, zentratuta, egia esan gusto egon naiz, asko gozatut pilota, atzeatu indut eta gero bukatu indut, egia esan partio perfektua jugatu dut, eta izugarri pozik.
Jai Hindleyk irabazi du Italiako giroa. Lasterketa hori irabazi duen lehen australiarra bilakatu da. Richard Carapaz izan da bigarrena eta Mikel Landa hirugarren. Azken erlojupekoan Mateo Sobrero gailendu da. Bada Landa azken 20 urteetan itzuli handienetan gizonezkoetan podiumera igo den euskal txirrindulari bakarra da. Bai, pozik nago, saiatu naiz azkenengo momentura arte eta, bueno, 2005koa, 2015koa sorpresa bat izan zen, orain, hirugarren postu honen atzean lan asko dago, saiakera asko eta, gehiago gozatzen da. Bai, egia esan da, hasieran oso, bloka ozen oso indartsu aurkitu nintzen, gero azkenengo asteari begira egon naiz beti, baina, Hindley oso indartsu egon da eta pozik nago. Oraindik zer esana daukadala oraindik mundu honetan, eta aurrera begira eta jarraitzeko gogoekin. Baina pozik, amaitzi gazea pozik, azkeneko egunek sufrimentu itzela izen die. Segamako mendi maratoian Kilian Jornet eta Nienke Birikman nagusitu dira errekorrak hautzita. Euskaldunen artean berriz Aritze Egea izan da azkarrena eta Zara Alonso Donostiarrak emakumeen podiuma osatu du. Valorazioa da, egualdi ere egia esan asko lagundu zion eta, korrikalarik ere dana eman zuten, errekor guztik txikitu zituzten, bai neskaren eta bai mutilek, eta egun ikusgarri izan zen bai. Zegama Aizkorri mendi maratoieko errekorrak hautsi dituzte 21. edizio honetan, bai gizonezkoetan, bai emakumezkoetan. Eguraldia lagun eta primerako baldintzetan Kilian Jornetek 10. irabazi du lasterketa, 42 kilometroak 3 ordu eta 36 minututan gaindituta. Aurreko marka 8 minutuan hobetu du. Hasiera batean Davide Magrini italiarrarekin helmugara bigarren helduzenarekin lehia estua izan zuen, baina Jornetek Aizkorri gota Magrin atzean utzi eta azken kilometroak bakarrik egin zituen. Zegama es un sitio que a él le encanta, siempre lo ha dicho, que es una de sus 2 carreras preferidas. Emakumezkoetan aldiz Nienke Brinkman herberetarra izan zen azkarrena, aurreko marka 20 minututan hobetuz. Helmugara heltzen bigarren emakumea Maude Mati suitzarra izan zen, 10 minutuko aldearekin. Eta euskal korrikalarien artean onena Aritzeja Zumarragarra izan da, 25. postuan kokaturik. Emakumezkoen artean berriz 3. helmugaratu zen Sara Alonso Donostiarra, emakumezkoen podiuma osatuz. Esanguratsua gainera Zegamako lasterketan parte hartzen zuen lehen aldia izan zela. Jendetza bildu zen Zegama Aizkorri inguruan, hain justu lasterketa hau horrek egiten du horren berezi, jende olatu horrek. Euskalki ezberdinak entzun zitezkeen Zegamara Euskal Herri osotik joaten direlako. Hala ere atzerriko asko izan ziren bertan, batez ere herrialde katalanetatik gerturatutakoak. Horiek guztiak besoak zabalik hartzen dituzte Zegamatarronek bertxotan esan digun bezala. Goien daukagu Aizkorri eta behan daukagu Zegama, hemen gabiltza bertakuak aldamudun nimbi eta danba, da kanpokoari santa sekula ez ziu eiten demanda. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia 2 urteko etenaldiaren ostean atzo gauzatu zen. Aurtengoan Golden Trail World Series zirkuiturako baliagarria. Zegamako lasterketa amaituta Mont Blanc mendi maratoia izango da hurrengoa Frantzian, ekainaren 26an. Hainbat herrietako 182 elkarteek Artasoa eta Gabiria artean protestak egin dituzte asteburuan. Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak martxan jarri nahi dituzten Goitenetxeko linearen proiektuak salatzeko.
Laurogei metroko 421 elektrizitate dorre eraikin nahi dituzte paraleloan jarrita Nafarroako Barasoainetik Gabiriaraino, itsasoko elektrizitate zentraleraino helduz. Herrien arteko 72 kilometroetan zehar jarri nahi dituzte. Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak nork bere aldetik eraikin nahi dituzten Goitentzioko linea proiektuak Orbaibar eta Goierri baiaren arteko eremu horretan elkartuko dira, eta ekialdetik mendebaldera zeharkatuko dute Nafarroa, Gipuzkoaraino. Horren aurka Lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute inguruko herrietako 182 elkartek, eta iragan asteburuan protestak egin dituzte elektrizitate dorreak eraikin dituzten tokietan, Barasoain eta Gabiri artean, Goitentzioko linaren proiektuak salatzeko. Lurkide hitzarmenaren sinatzaileek asumitu ezinezko burugabekeriatzat jo dute Goitentzioko lineak eraikitzeko proiektuak ugaritzea, eta elkarteen arabera proiektu horiek ez diote erantzuten elektrizitate hornidurari lotutako beharrei. Lurkide hitzarmeneko sinatzaileek adierazi dute, mehatxu larriko proiektuak direla Goitentzioko linea hau eraikitzeko proiektu horiek Espainiako elektrizitate sarearena eta forestalearen proiektuak, eta adierazi dute mehatxu larriak direla, bai ingurumenarentzat, bai bertan bizi diren animalientzat, bai gizakiontzat. Hori gala Gabirian kaltetutako batekin topo egin dugu eta ona hemen esan diguna. Nahiko zuzenen ikutzen digu, familikoan, ere emaztea eta koinadun baserrin oso bertutio, dijo, zapata bat, zugarrizko postea hemen dijo, eta nik nire iritzen zat, ingurue izurrotzea dela, eta gainea osasuneako ezin daikela oso nahi izan etxentio hain gertu jotea. Entzun dianez, 150 metro inguru dijo olako alta tensioko lineoitako bat. Eta berez terrenoire zati handi bat kentzen dio, baina batzuri ez zaila xola ze kentzen diozun. Basarri dauken terreno bentsunetako zati bat kentzen die. Hogeita hamar urteren ostean bueltan da Delirium Tremens talde mutrikuarra. Agertokiak bete ditu betiko abesti eta doinu berriekin. Inigo Muguruzari kontzertua eskaini diote. Badon proiektuak irabazi du AEK Korrika Kultura Sorkuntzarako beka. Sormen laborategi kolektiboaren helburua disiplina anitz eta garaikideen bidez kontakizun alternatiboa eta gaurkotu bat proposatzea da. Inez Osinaga. Badon da, lehenengo sortze prozesu kolektibo bat, baina sortu aurretik nahi duguna da eztabaidatu zer sortu. Eta eztabaidatzeko nahi ditugu espazioak sortu, ez mistoak. Eta zer da euskal kultura? Zer da gu egiten gaituen hori, baina nor gara gu? Zer ordezkatzen dugu gutasun hortatik? Nahi dugu eztabaidatu zer kontatuko dugun, eta gero egingo duguna da horren inguruan sortu espektakulo bat, kolektiboa, interdisiplinarra, edukiko dituenak sorkuntza alor desberdinak elkarrekin, hola? Eta hurrengo Korrika Kulturalean estrenatuko dena. Bi urteko geldialdiaren ondoren Lamiakoko maskarada ere bueltatu da. Eta horrekin utziko zaituztegu besterik ez guraldetik. Gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan! Bi urteko geldialdiaren ondoren bueltan da Lamiako maskarada.
Maiatzeko azken ostiralean ospatu ohi den festa honek ilusioz bete ditu Leioako auzoko kaleak. Bizilagunentzat eta koordinatzaileentzat are gehiago osasun arrazoiengatik 2 aldiz bertan behera utzi behar izan ondoren. Gogo pilo daukagu bai. Azkenean 2 urte izan dira geldialdiarena eta gogoekin berriro kaleak dantzaz eta musikaz betetzeko, kultura kalera ateratzeko, dana. 40 urte baino gehiago igaro dira maskarada egin zen lehen alditik, zehazki 1978an. Harrezkero ekitaldirik berezienetakoa bihurtu da bai bertakoentzat baita ikustera gerturatzen diren guztientzat. Lamiako auzorako maskarada identitate bat da. Azkenen badanak itxaroten dugu maskarada eguna heltzea eta barruan sentitzen duguna hitzekin ezin dugu espresatu. Bizi behar da. Bizipen horiek bueltan dira Lamiakon, izan ere festak 3 zati desberdinetan banatzen dira. Alde batetik fanfarreak, erraldoiak eta maiatza pertsonaia agertzen dira festari hasiera emateko. Maskarada 3 zatitan banatuta dago. Eta lehenengo zatia hasten da Lamiako romo mozten dan leku hori rotonda baten, sopladoreko rotondan, eta hor bosterditan hasten da hor fanfarriarekin batera auzotarrak, erraldoiak eta maiatza maskaradako pertsonaia hasiera ematen dio maskaradari. Eta hortik biribilketen bidez eta horrela, heltzen gara Lamiako geltokira. Eta hor zeirak inguru, Mari eta Zugar eta Prudentzia, bigarren zatiari hasiera ematen diote udaberri dantzaren bidez. Eta orduan, Euskal Herriko pertsonai mitologiko desberdinak jasoko dituzte dantza eta biribilketa, musika eta danaren bidez. Azkenik, 3. zatia gauean egiten da, 10 inguru ere, akelarrea egiten dana. Hor kondaira kontatzen da, eta kondairaren errepresentazioa egiten da. Dantza, musika eta pertsonaia mitologikoak protagonista izanik, Lamiako maskaradak udari hasiera ematen dio. San Maximorekin, Lamiakoko jaiekin batera hasten dela maskarada. Hasiera ematen dio Lamiakoko jaiei. Eta maiatzeko azken ostirala da alde batetik horregaitik, eta beste alde bategaitik esaten dalako Zugar ostiraletan jaisten zala Mari jaistera, eta orduan hor lotura bat egiten da. Maskaradaz gain auzoko festak ere dira. Asteburu osoan zehar txosnek eta erromeriak girotu dute Lamiako. Antolatzaileek gogotsu hartu dituzte aurtengo festak. 2 urte ostean, bai Euskal Herritar moduan eta pandemia hau da ondoren kultura berriro kalera ateratzea eta baia da kriston ilusioa, urduritasuna eta gero maskaradako kide moduan, Lamiako maskaradako kide moduan, 2 urte ostean jarraitu alizatea eta pertsonaiak bete alizatea eta jendea ilusioarekin egotea, horrek ilusioa ematen dizu, urduritasuna.